Atzalde ondan hoi, ekainaren 14an, legealdiko azkenengo udalbatzen dugu, ezoizko osoko udalbatza, eta gaurkoan gai bakarra eukiko dugu, aurreko akten onarpena emateko. Dakauz bi akta, bat apirilaren 27ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Akta horren inguruan, bat ematek zoze aipamenik edo. Beraz, behin betiko narratuta gehatzen da, hortaz, eta bigarrena, 2023ko maiatzaren 4ko udalbatzaren ezohiko osoko bilkuraren akta. Zoz esateko, aktan inguruan, ez dara, horren bestez, hau ere onartutzat emango dugu, eta legealdixan izan dako udalbatza guztien aktak onartuta gatzia. Idazkaritzan nongo dia, Bixaretziko mutrikuarrak gure laburreteko ibilbide ontako kontuak eukitzeko. Bere horretan utziko dugu, esan deten moduan legealdia amaitu itzen da, legealdi amaiera dan aldetik, nik bintzat hitz batzuk bakizu ezelakoan nahien, ezin isilik egon ba, eta hitz batzuk nahi dizuet dedikau, eta bakizu esatela asko gustatzen letzia, baina gauzak ondo esateko letzia naixo dut eta letuen guizuet. Letuko izueten hau, papelian dakazu aurrian, baitxare, utzi izuet, legaldi honen oroigarri moduan ekarri dizueten eta gure sufridore nagusidan idazkari jaunai ere ekarri diot, bola lumatxo bat, beste gabe, Mutrikuko udalan zeakin, etxien esan zien, politxango zala baitxare 2019-2023, ipintzia, baina ez ginen konturau eta, hori danok ere bakigu noiz ongean, da, oroigarri xume, baina, eukitzeko. Ikasliai notak eta ipintzeko eta olako gauzetako balixoko izue, batzui. Hori hor dakazuela beraz, Xabiri ere jasoko jozu eta nahi ere bai, favorez. Esango izuet, 2019-2023 legealdiari agur moduan, 4 urte beranduago 58 udalbatzaren ondoren agur esateko uni alduzaku gaurkoan. 4 urteko ibilbidea amaitu da, baina 4 urte horiek beste asko eta askoren jarraipen bat izan dira. Eta aurretik datozkigun beste hainbat eta hainbaten aurrekari izango dira. Ezerretzan utzetik hasi ondala 4 urte, eta ize ez da amaitzen gaurkuan. Gerokuak gaurkuetan izango dagoelako katia. Ezberdintasunetik abiatu ginen, oaindala 4 urte, eta 4 urtietan iritzi ezberdinak eta batzuetan kontrajarrixak tartekatu baditugu ere, esan berdet, batzuekin eta besteekin itxasontzi berian bidaia egiteko moduan sentitu naizela. Izan dira, une zailak, oso zailak ere bai, iritzi eta jarrera ezberdinek arazoak sortzeko aukera eman zezaketenak ere bai, baina beste pentsakera izan arren, udal gobernuaren jarduna errespetatua izan dala, sentitzu dudala esan behar dizuet. Eta hori, nire aulki hontatik, eskertu egin nahi dizuet udalbatza osatzen dezuen kide guztioi. Eskertu nahi dizuet egin dezuen alegina harremanak orekatzeko, ezberdindu gaitzaketen gauzei indarrik ez emateko. Eta guztia, herriaren eta mutrikuarren alde eindegulako, eindezuelako. Mutrikuarrak dialako gure jardunaren iparra. Guztiok bilatzen dugu mutrikurentzako onena, nork bere posiziotik. Eta ondo egindakoetan gehiegi arrotu gabe, gaizki egindakoetan egur gehiegi eman gabe, joan da legealdia.
Zuzenak eta okerrak ditugu guztiok, eta horiek guztiek aurrera begirakoan onak sendotu eta txarrak zuzendu eta hobetzeko balio behar digute, guztien iritzixak kontuan hartuta. Banan-bana, maikide izan zaituztedan 12 zinegotzioi eskerrak eman dizkizuet udalaren alde, herriaren alde, herritarren alde jarri duzuen dedikazioarengatik, eman dituzuen ordu guztiengatik, alkate honi gobernu bidean eman diozuen laguntasunagatik. Laguntasun agerikoa askotan, eta laguntasun isilekoa bestetan. Batzuetan, nahikoa izan da WhatsAppeko mezu labur bat, unelatzak izan direnetan, babesa sentitu eta arazoei aurre egiteko indarra hartzeko. Zijoazten hoi, miresmen hitzak. Batzui, Garoa, Ruben eta Izaskun, gobernu ardurari etengabe lotu zatzaizkiotelako. Beste hoi, Rosa eta Xabi, udalbatzakide eta batzordekide izanik, zuen ekarpena eta laguntza eman dezuelako. Guztiok, ezer bueltan etortzeko zaino gabe, herriaren egunerokoari eta etorkizunari begirako jokabidean jardun dezuelako. Eskerrik asko da noi. Eta jarraituko dezuen hoi ere, Ainize, Aitor, Ane, Jon, Xabi, Elena eta Inigo, eskerrak eman nahi dizkizuet, 4 urteotan bakoitzak bere tokitik udalaren ibilerari egin diozuen ekarpenarengatik. Hurrengo 4 urteetan ere, maikide izaten jarraituko dugu, etorriko diran bestekide batzuekin batera. Izan bitez 4 urte oparo, mutrikurentzat, eta gure lana eta dedikazioa izan dadila emankorra herriarentzat. Eskerrik asko da noi. Hori esan da, gustora hartu. Eta beti esateten bezala, hori nik esateko nakana, batek zozen nahi badugu esan, guantxe du momentu. Nakan neukere buruan 3 puntu aipatzeko eta zeuk emetxe azaldu dituzu. Batetik eskerrek ematia da noi, udal osatzen deun zinegotzi da noi, bai gobernuen uteten EH kidiai, Inigoi, eta geure taldekoai ere bai. Eta hori zen, nakan azpimarratzeko esan dezuna. Iruditzat ezberdintxasuna tarteko geure, egon dia momentu tensuak ere, baina nik uste errespetu zon gala, giro oso neuki dula udalian, eta horrek gauzak etxizu errastu. Ni beti zatet, alderdi desberdineko jendia gaude, iritzi desberdina, baina, danek gainetik euskaldunak, herritxarrak, kasu askotan lagunak ere bai, eta orduan, hori ezinbestekoa da. Eta aurrea bai da, horixe, 3. puntuan, batzu jarritxuko deu, bestatzu jungo zatea, inbiri pixket ematezue, zozo egin bezala. Eta horixe, aurrea bai da badakau, erronkak, ne uste hurrengo legaldixea potolo datorrela, gai interesgarri asko doz, eta, asmatzen dut, danon artean aurra etxen. Eskerrik asko da nahi. Nik, azteko, eskertu alkatearen hitzak, oso solemnia da, ondia eman dio, hori, eta oso dotore gelditzu da. Eta benetan eskertzen du eta sentitzen ditugu hitz honek. Eta ni, Xabierrek, Xabierren hitzakin bat egiten dut, sensazio berdin hori konpartitzen dut. Oin beharra da nik engo eta hausnarketa bat, ez dakit igual, momentu aproposena izango da, baina, valorazio bat, pizkat valorazio orokor bat, gure ikuspuntutik, gure taldearen ikuspuntutik, legaldi honi aurrian, ez? Eta orduan, hor, bi plano ezberdintzen dira oso garbi, dala gauza bat, dala giza planoa, erlazioan, gure arteko erlazioa, eta hori oso garbi gelditzu da, oso ongi azalduta gelditzu da, gu berdin sentitzen dugu. Talkak eta ezberdintasunak izan direnak direla eta gai izan gea,
modu eraginkor eta nahiko osasuntsu baten gauzak debatitzen eta aurrera ateratzen. Orduan, nire bai, zu edanoi, hemen egon zeaten noi, zu edanoi, gure partetik amentzat, eskerra hondixak, gai izan zeatoloko, 4 urte hauetan, prestutasuna eduki, eta herrixan alde eitzeko, ez? Zentzu hortan hori plano pertsonalean. Gero, alderdi, eraginkortasunaren aldetik, pizkat, balorazio bisa, gu dakagu sentiberak, gure taldea daka sentiberak, edozein talde eduki dezaken bezala, ez? Pizkat, sentiberak nahasiak, ez? Azten bagea, igual, kontuan izaten, gure batzordi, ekologia batzordi izan dana, konpartiko izan ginen Rubenekin bateak, eta horre bat izan da, konpartitzea Rubenekin, nik uste dut nahiko ongi moldatu gehala batzordian, eta, baina guk, eta gero, batzorde honetan, zergatik apetzen da batzordea izan dalako, guk, bere momentuan alkateak eskaini, alkateak bildu, agintean zegoen bildu, legalde hasieran zegoena, eskaini zigulako parte hartzia hor gobernantzan nola bait. Eta orduan, guk hartu genuen ekologia batzordea, bildukin elkar banatuta, ez? Guk egin ahal izan digun dedikazio gehien eskaini dugu, baina gu jabetzen gara, asko hobetu zitekela, dudarik gabe. Bai, batzordearen kadentzia, eta baita, gai izan gean, eta gai izan ez gean gauzak ateratzekoan. Ikusten duna da, barkatu finkatzia batzorde honetan, izagupen gehien daukaguna da. Ikusi dugu, batzorde hau izan dela, nagusik izan dela debateko gune nahiko interesgarri bat, giro baikorrean jundana, gai korrapailatzeak tratatu ditu, eta gure sentiberak zergatik nahasiak, ikusten dugulako, azkenian, gure ikuspuntutikan, oin nabizketan, gure taldearen ikuspuntutikan, gure taldearen agendari begira, fruitu gutxi, holan sentitzen dugu, fruitu gutxi lortu ditugula, ez? Pausa hondixak egin dira gauz batzutan, hitzaldixak, lur erosketan eta proiektu, aurrera doan proiektuaren inguruan, restaurazio proiektuaren inguruan, baina gero gelditzu dira gai asko, korapeiatzuak, eta hor aurrerapenekin ez dugu egin. Eta horri guri nahiko atxekabetu gaitu. Kasakampo, angulak, landaketak, azkiaga eta hori. Eta gero, gelditzu dira, beste gai batzuk datozela atzetikan, aurreneko legaldetikan, Ondabarro eta Saturranakoak, hoendikan, dabiltzatela, nel sueño de los justos, hoendikan. Eta horre bai, bizkate, horreke bai, atxekabetu egin gaitu nahiko, ez? Hori gure batzordei dako gutigula. Eta gero, beste batzordei begira, euk ditugu, alkatek aipatu du, eta Xaberrik ere, desberdintasun batzuk, eta nik uste dut, gai batzutan, eta idatzi honetan, alkaten idatzien agertzen da, momentu oso gaitzak pasatu ditugula, eta hori egia da. Eta bat egiten dut bere hausnarketan, azkenian, debatia egin, gauzak, demagun bere bide bat egin dutela. Gure ikuspuntutean bide hori ez dala oraindik amaitu, bide hori jarraitu behar da, eta horregaitik hori izan da arrazoien bat, berriro aurkezteko dakagun arrazoien bat. Dudarik gabe ez gara damutzen, hemen egon izana, suposatzen dut zuetako inork ez dala damutzen, nahiz eta gogorra izan, ez dala damutzen, hemen egon izana, 4 urte hauetan, eta alkateak aipatu duen bezala, gelditzen zareten hori animo pila bat, eta bestiak asko zen du.
nik nahet zehoz esan, bueno, igual bani joalako, bueno, eskerrik asko segitze zuen da noiz, beriaraka hemen odiak argiro, ez? Hori da norakigu, ez? Ema denpora, ordu, buru uste, nahi gabe, hori hemen gozen abintzat da norakigu, hemen dipasaurianak ere bai, baina egixera igual bani joalako, izan lehike ere, baina nik ikuste jo duain hemen lan etxian eharra ere, bueno, eta gutaldian ere egixara ondo konpondu geha, danon artean ustete giro ona egixara hori lortu reula, baina egixara ere atzea behidatzen azte zenien ikuste zunean, jo, hau ere intzan, hau ere lortu reu da, txarraka, hombre, inigo, nahi deun gauza danak ez, fijo, seguru, eta gaina ezke bestela zer, daten urtean ez egin behar da, ez da, urrengoan da, baina esan nahi, gauza batzuk lortzia, eta igual espero ez ginuzenak, pentsatzen ez ginunak, eta jo, horreke baraka, ez? Herrixan zerbitzure hoti eta horre dano kaldeun, bueno, hobeto, eta hortan barakitxi igual daudela bani joalako, Baina hori ere ikuste jot, eta alde zuena disfruta hori ere, bale? Eta mertzi da, nahi. Erki, bueno, esan dakoak esan da, legealdixa lehen bate galdetu dialako, amatxukoa zapatuan, urrengo legealdixa azten danian, beraz, oandik ere izango ea ordezkari zapatura arte, baina esan dakoa. Eskerrik asko, lau urte hauen gatik, eta suerte ondan hoi. Eskerrik asko. Eta etxian dauden nahi ere, agurrak. Aurtengo legealdixan nobedaden bat egon baldin bada hoiz izan data, etxietaino sartu gehala, eta hori ere nik uste ikusitza emanaldixen ikusle kopuruak eta iruditzen zate asmatu deula hortan, eta gure lana batetikan ezagun hotzen da, mai hontako lana bintzat, eta mai hontan botatzen ditugun gauzak eta jende geixongan aiatzen da, eta hori ere iruditzen zate gauza ona izan dela. Txekuai ere, urrengo arte. Erki.